Kaixo, gaur, zimel eta belarriak kontatzera natorkizue. Prest zaudete? Mali, belarri handi! Ama, zuk uste duzu belarri handi eta zabalak ditudala? Ez, alaba, ez. Zuk zimel eta belarriak dituzu. Baina, nolakoak dira zimel eta belarriak, amatzo? Belarri oso bereziak dira. Buruan zimeletak bezala hegaka ibili eta gauza itzusiak mila kolorez margotzen dituztenak. Mailik ezpartzua bezain latza du ilea. Baizea, belar mostu berria bezalakoa da nire ilea. Mailik maizapi bat darama jantzita. Baizea, soineko kuadraduna daramat, sakean jokatzeko. Ara, mailik solatuta du galtzardia. Baizea, behatz kuskusero bat daukat, hori besterik ez da. Mailik zapata zaharrak ditu. Baizea, kontua da nire zapatak oso ibiltariak direla. Mailik ez du bizkar zorrorik ez eskolako maletarik. Jakina gabe, hobeki egiten dut korrika. Mailik liburu erabiliak irakurtzen ditu beti. Jakina, horrela, milaka eskuk lastandu dituzte. Mailiri horroka ari zaizkio tripak. Baizea, kontua da orkestra bat dudala zabelean. Mailinezka hankame luzezka da. Baita zera ere, hankapuntetan ilargia bezarkatzen dut gauero. Mailik belarri handi zabalak ditu. Zer esan behar diguzu? Tximel eta belarriak direla? Ez. Belarri handi eta zabalak dira, baina bost azola neri. Eta alabazan, ala ez bazan, sardadila kalabazan. Eta atera dadila berriro Amurrioko plazan. Musu erraldoia.